Arratsaldeon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi lekeition gara eta ikaragarrizko ikusmina dugu Euskadiko txapelketaren atarian eta egia esan emozio izango da. Bai emakumeen mailan, baita ere gizonezkoen estropadari dagokionez. Gizonezkoetan badira 7 urte Bizkaitarren nagusitasunarekin Euskadiko txapelketan. Mantenduko da hori, aldatuko da, lortuko dute Gipuzkoarrek azken urteetako nagusitasun hori haustea eta gainditzea. Hori gaur ikusiko dugu hemen zuzenean Euskal Telebistaren bidez, estropada eremu bikain honetan. Ea zer dien gure adituak, Ibon Gaztañazpi, arratsaldeon. Baita zure, Mikel. Euskadiko txapelketa, hau ez da liga, hemen asmatu egin behar da, eta ikusmina badago, orezko txanda benetan bikaina eta itsasoa nazi xamarra. Bai, orezko txanda esan bezala bikaina egatu zaigu, eta itxasua argi, ondoko itxasua hemen gure Kosta Kantabrinoetan bezala ipar-mendebaldetik sartzen da, baina haizia gaur haizia iparra dakago, ipar-ekialdeko ikutuarekin, eta horrek zer sortzen du, batetik haize olatuak eta ondoko itxasoak talka egiten dutela, eta egia esan arraunerako, hemendik dirudiena baino, desente kaskarrago dago, non eta lekeition estropada eremua ikusteko bikaina bai, baina entrenatzaileentzat eta interpretatzeko oso zaila, nik izango nuke zorgindua dagoen horietako bat, eta esan, zainazio egunez, Euskaldun askorentzat, egunai seinalatu izaki, Euskadiko txapelketa baten atarian egotea, oso irikita dagoen bat, benetan gustora eta gogoz. Minutu bat besterik ezeiak izateko, bere alaziko dira lanean emakumeak. Sara Gandara, arratsaldeon, nola ikusi dituzu klubetako ordezkariak, giroa behintzat hemen ikusten dugu, sale mordo handia eta ikusmina badago, ezta? Baita zuri ere, Mikel, arrastion Ibon eta ikusentzuleak hementxe gaude, ordezkarien armaiatik oso gertu, hementxe zale askoren aldamenean, bermeotarrak eta gaikutarrak ditugu hemen esate baterako, arraunean aritzeko baldintza ezin hobeak, neskak dagoeneko prest daude, estatzari hartzeko prest, eta egia esan baldintza ezin hobeak. 26 gradu inguruko temperatura izango dugu momentu honetan Bermeon, brisari eskerrak bestela egosiko ginateke hemen, eta itsasoari dagokionez, metro erdi inguruko olatuak. Mikel, dena prest, Euskadiko txapelketa behar bezala jokatzeko. Ederki ba, Sara Gandarak urte ederra egin zuen, eguraldi informazio ematen da, hau benetan lagungarri dugu orain. Estropaden atarian, Gaztañazpi jauna. Bai, asmatu egiten du gaina, Emakumeak asmatu egiten du, eta emakumea lanerako pronto ditugu, lehen kaletik San Juan, bigarrenetik Zumaia, hirugarrenetik Ibaika, laugarrenetik Getaria, Zarautz. Eta hortxe dira, esan digu Sarak eta pronostikoak ala dio, metro erdiko olatuak, baina hemengo beste batzutako baga luze hori gaur ez dugu garbi ikusten. Gaurko honetan haizearen eraginez hau nahasiagoa dago, Ibon. Bai, hori da, argi eta garbi, halako, ondoko itxaso horik ez dago, eta dagoena da, arraunlariak bat emaitez duen haize mota, ipar-ekialdekoa. Arraunerako benetan zaila estriborrentzat batez ere joaterakoan. Horrek ura irakiten bezala uzten du, eta benetan arraunlariak palak libratzen, halako giroarekin, lan handia esaten dute. Hemen ditugu pronto lau arraun elkartetako emakumeak, eta emakumeen lana badakizue, bi luze, ziaboga bat, guztira 2.718 metro, eta lauak pronto, epaileen agindutara. Itxuraz behintzat irtera emateko moduan dira, Ibon? Bai, hor non bai daude, agazo pasaia atzera goxeo, eta nik uste dut emakume lehia honetatik hasiko gara da gauzak ikusten, Batetik pasai donioan lehenbiziko kaletik, eta beika beste favoritoa hirugarrengotik, ez da berdina izango batetik edo bestetik joan. Ez da gutxi horik ere. 9-10 kilometroko abiadura izeak une honetan, iparretik momentu honetan gehiago nagusitzen. Erne jaun Andreok, uretako epailaren esku da orain irterarako agindua, laizterra zinduko du bandera gorria. Eta ura gora, Mikel? Bai. Sortzirak eta 3 minututan izango da, koefiziente 76koa. Korronteak beraz, orain indarrak galtzen joango da. Epaileak ez ditu gauzak erabat egoki ikusi nonbait. Hau txarra estropalarientzat izaten da, Eustea hor, lana da. Zitarrek eta asko sufritzen dute. Ziatzeko agindua. Orain abisua Ibaikari. Erne, bandera txuria.
Bai! Jaun Andreok, hasi da Euskadiko txapelketa 5. edizio emakumeen mailan. Eta ea nola moldatzen diren hasiera honetan. 10 segundu. Jadanik San Juan eta Zumaia branka aurretik sartuta. 19 eta 20, gora berari gabe, irteera. Balekoa da beraz, Jaun Andreok, eta San Juan jadanik bakarrik da estropadaren buruan. Etxaberen kuadrilla, aurreko asteburuan ikaragarrizko erakustaldi eginda, banderak irabazita, Euskotren Liga ere bideratuta utzi, esan dit Etxabe berak, ikaragarrizko ongi etorria izan zutela Pasai Donibanen. Bai, ez da gutxiagorako, oso bideratuta utzi dutelako Euskotren Liga, eta gaur, urteko beste helburu garrantzitsu baten atarian daude. Ibaikarekin ikaragarrizko lehiak eskari dizkigute ea gaurkoan. Ibaikak 2 segundu galdu ditu, hasiera honetan, eta Pasai Donibane buruan da, Zumaia segundu batera, Ibaika bira eta Getaria Zarautz 2-3 segunduko atzerapenarekin. Ikusten duzu haizeari buruzko datoa, iparreki aldetik 11 kilometroko abiadurarekin. Hemen Zumaiarrak Manterolaren emakumeak. Hori da, eta irtera lehenbiziko pala bintzat, bizi jo dute. Nik uste dut Arruna beraiek izan direla irteeran, dagoeneko arraunketa zabaldu dute, eta Nagore Osorok aurrekoan esan bezala, abuztu erdirako edo, espero dute, besteen mailara etortzea, ea gaurkoan zer eskaintzen duten. 37 pala terrian orentxe, Zumaia. San Juan aurretik sartuta, baina Zumaia gaur txukun, hurbilago. Ibaika ordea traineru bat galduta hasiera honetan, eta Getaria Zarautz orain 4 segunduko atzerapenarekin. Hemen da Madalen ontzia, eta Kortezen emakumeak, patroilanetan Aiala Uribelarrea, eta momentuz segundu interesgarri batzuk galduta Ibaika. Bai, asko iruditzen zait, dagoeneko 4 segundu galtzea, teorikoki gainera, joateko, 3. da 4. kaleak, teorikoki, diogu, hau, Lekeitioko estropadaren murik hori baitu zaila, oso zaila da, hemen zer gertatzen den jakitea. Eta 3 eta 5 segundu galduta, Ibaika eta Getaria. Hau da, katamaranak emandako irudia. Hemen Getaria Zarautz, aizpurua, prestatzaile, eta Lestaio patroilanetan. Eta hau entzat gaurkoa oso teste interesgarri eta polita. Kontutan izanik ez dutela txartela lortu Euskotren Ligan parte hartzeko, Ibon. Hori da, ikusteko, goi mailako traineru hauekin non dauden, funtsezkoa eta garrantzitsua hemen egotea. Pedreñako eta Donostiako sailkapen estropadan, nik uste dut, nabarmen atzerago bai, 2 koska azpitik bai, baina oso duin aritu ziren, 20-25 segunduko atzerapenarekin, eta gaur, momentuz 3 minutu pasata, ordoaz. Eta burruka, San Juan eta Zumaiaren artean, eta Ibaika ere 2 segundura hortxe da, hurbil. Eta Ibaikako arraunlari baten hitzak ekarriko ditugu pantailetara, hain zuzen, Helene Lopetegiren hitzak. Bueno, ez da git, gu beti bezala dena emateateako geha. Eta nik uste gaur hor estropada burrukatu beharko dugula aurretik anaiatzeko, baina, bueno, emozio pixka teoten. Baina, azken aldi honetan behaiek ez dia estropatan ebili, orduan ez dakigu nola etorriko handia, suposatzeto betuko zutela behaieko, orduan beti adi, aurkaia bai nola ebilikoan. Bueno, nahiko lasaido ez dumaten horretu bidagonik, aize pixkatu igual altxako, baina nahiko lasaido, orduan, ondo estropa ere mua. Horekatu dira gauzak, San Juan buruan Zumaia hurbil, parean ere bai une batzutan, oraintxe bertan, Ibaika 2 segundura ere hurbildu da, estropada dugu, Getaria Zarautz, txukun xamar baita ere, beste maila batean, baina 5-6 segunduko atzerapenarekin, eta aurreko asteburutan bezala, emakumeen lehia hau nahiko orekatua. Oso orekatua, eta nik uste dut arraunzalarentzat pozgarri, Zumaia horrek uste berriro ere, bazirudien Pasaia eta Pasai San Juan eta Ibaikaren arteko kontua izango zela, eta 4 minutu terdi pasa direnean, Zumaia estropada buruan da, eta argi, begira orain haizean ondik sartzen den. Ezi txuriekin ikusten duzu haizearen eragina, eta ekialdetik orain, eta estropada dugu. Ibaika berriro zertxo baita atzeratu da, 4 segundu, eta Zumaia estropadaren burua hartu nahian. Aipatu behar da gainera Ibon, Zumaiarentzat datu bat, aurreko urtetik aurtengora aldaketak bai, baina kronoa eskuan hartuta, entrenamentutan da, iazko kronoa markatzen
ari direla, horrek zer esan nahi du? Esan nahi du, aurkariak hobeto daudela eta pausu bat eman dutela, bai San Juanek eta baita Errenteriako Ibaikak ere. Argi eta garbi zen maila erakutsi duten, eta begira, Zumaia bere izango da, aurretik sartu dena, Balizara. Bai, eta San Juan egin da, bia joan dira. Bia joan dira, irura kaskarra. Bai, baina kaskar hortan, Zumaiaren irutu zait txukunena. Hor korrontea edo zerbait izango da, begira, lautrainerua, begira, Getaria Zarautzeren noraino joan den, Zumaiaren zat, 5:15, 5:16 San Juanentzat, Ibaikari 5:20 markatu diote eta Getaria Zarautzi 5:27. Eta orain, bigarren eta azken luzean, Zumaiak segundu bat bi San Juani eta Nagore Osore entzun bere neskak animatzen. 36 palan Zumaia, arraunean luze eta begira aurrea, zezikina dakarten. Zergatik, orain ondoko itxasoa bai, poparetik izango dute, baina izeolatua brankaz. Benetan, arraun egiteko oso baldintza korapilatzuak dira hauek. Hemen estropa dugu, Segundu bat, hori ez da ezer. Olatutxo bat aprobetxatzea nahikoa da, hau estropa dela bakitzeko. Ibaikak ere baditu aukerak, 3 segundu ez dago hain urruti. Hori da eta kontuan hartuta, Ibaikak estropa da bukaera paregabeak egiten dituela. Gaur gainera ez daukate, pasaden igandean bezala bukaeran bere kalea errespetatu beharrik, eta hor San Juanek utzi ezkero, Zumaiak aukera izango du, estriborrera gotzeko, eta baita Ibaikak ere, 2 segunduan 3 ontzia. 2 segundotan dira 3 traineruak. Hemen San Juan darrak, Zumaia buruan, San Juan segundu batera, Ibaika 2-3 segundura, eta burruka benetan polita eta interesgarria doa, aurrera Zara. Getaria Zarautzeko ordezkariarekin gaude hemen, ordezkarien armaia honetan, sale zinguratuta, Olatz Arregi, arrastion. Arratzaldean bai. Bueno, San Miguel Ligarako txartela etzen duten lortu, gaur Euskadiko txapelketa honetan, nor baino nor gehiago zaudete, honenekin batera. Bai, guain bakigu atzian goaz, baina helburua zen Gipuzkoako txapelketan aurrenengo lauretan sartzia, eta hori lortu ginen, orduan, baina hemen eutia sari bat bezala da, eta gero bastian nahiko txarra izan da, pertsona batzuk pixka flojo da biltza, bai, belaunetik bat arazo handi jakin, da ez bat besotik gaizki, baina, hemen gaude eta hori da inportaduna. Azkenean, neskek, suposatzot, gogo handia izango dutela, arraunean fin ibiltzeko, eta horrelako txapelketetan ere utxik ez egiteko. Bai, neska goguak daude, gainea pila bat berria dira, baina asko dira ikasten da, igertzea egunetik egune asko dira laubetzen. Sorteo, Olatz. Eskerrik asko. Arraunlari zine izandakoa. Olatz Arregi eta pare-parean San Juan Zumaia Zarautz. Erne Ibaikarekin ere, hortxe dira eta. Getaria Zarautze 24 segunduko atzerapenarekin, eta orain asmatu egin behar da. Hemen ez da ezer behar, olatu pare bat hartzea, estropada hau erabakitzeko. Ez da gutxia horik ere, orain izan dezakegu estropada bat, orain azte dela. Orain burua hotz mantentu behar da, eta estrategia bat jarraitu, noiz igo ez, eta garrantzitsuena. Olatuari, noiz jo, irudi hortan ikusten da garbi. Naiz eta poparean etorri aurrea, zezikina dakarten, aize olatua da hori. Begira, ia saltoka. Sabin etxe gurenekin gaude hemen, ordezkarien armaia honetan, Ibaikakoen ordezkariarekin, Ibaika une honetan 3, baina ez du lehia, ez da gaur. Bai, udara guztian bezala ez du gaur lehia, baina, gaur 2 segundu atzatik gubaz, eta ez dakitegia esan nola bukatuko den, espero dugu bueltan harrapatzea jotakoan galdu duguna, eta Euskadiko txapelketa eraman dugu. Hau beste lehiaketa bat da, zuk esan berri duzunez, Euskadiko txapelketa, eta une honetan Zumaia bebai sartuta. Bai, Zumaia baganekien gio eta goto ibilko dela, eta izango dela kontrario zuzen bat. Aguantatzen du metaraino, guain arte azkeneko buskan faiatu indu, abertzetatzen den. Sorte hor. Eskerrik asko. Etzen entrenatzaileen gustokoena lehenengo kalea, baina begira noruntze jo duten, eta orain San Juanek segundu pare bateko abantaila bai, Zumaia eta Ibaikaren aurretik, Getaria Zarautz 34, hor dago estropada. Iztu-iztua, baina errekuperatu eginda San Juan lehen kale horretatik. Bai, eta ez da euskeria, minutu faltan 2 segundoko altxorra izatea oso garrantzitsua da. Begira zelanak dituzten patroiek, hor ura irakiten bezala dago, eta batetik ondoko itxasoa, betzetik aize olatua, lanak dituzte.
Eta guztiak, lehenbiziko kalera atorrita, hirurak. Eta San Juanek badu errenta 2 segundu, eta 260 metro besterik ez helmugarako. Beraz, hurbildute bandera traineru bateko errentarekin datoz. Hauxe behar bada momenturik egokiena. Ibaika, Zumaia orain sufritzen. Ibaika atzetik aurrera, olaturen bat aprobetxatu nahian, bai. Eta Zumaia geratu eginda hor, zuloan edo. Zinik orain Zumaia eta Ibaika. San Juan Ibaika, Zumaia 3-4 segundura. Estropada maiera ederra doa. San Juan. Ibaika 2 segundura hor da. Aiala Uribe Larrea patroia. Hemen Inder Paredes beren eskei gehiago eta gehiago eskatzen. Argi Ibaikarekin, 2 segundura. San Juan eusten, baina Erne. Tosta pare bat, Ibon, gehiago ez. Baina argi. Tosta pare bat, ez dago erabakita. Orain bai. Arroxa da garaipena. San Juan entzat Euskadiko txapelketa. Ibaika 2. eta orain Zumaia 3. 11-0-3 San Juan darren denbora. Ibaikarentzat 11-0-5. Zumaiarentzat 11 minutu eta 8 segundu. Getaria Tolosa orantxe estropada bukatzen. Eta bigarren luze bikain ikusi dugu, lehenengoare bai, baina bigarrengoa gauzak asko orekatu dira. Emozio galanta izan du gaurko estropadak ere. Eta emakumeen lehiak badu bai xarma eta interesa. Hementxe Getaria Tolosa, zale guztien txalo artean, Lestaioren agindutara. Orantxe amaiera Getaria eta Zarautzentzat. Eta denbora 11-40-10-57 segunduko atzerapenarekin. Hau da beraz gaurko estropadak eman duena. 11-0-3 San Juanentzat, Ibaikak 11-0-5, Zumaiak 11-8, Getaria Zarautzek 11-50, aurrera Zara. Orain laster hitz egingo dugu San Juan darrekin, baina lehendabizi Zumaiako presidentearekin gaude hemen, Prismari Goikotxearekin, arrastion. Arratsaldeon. Ez da posible izan, lastima. Bai, baina gustoa, gustoa egin duen estropakin oso gustoa, ikusten da, hor gabiltzala eta denboa berdeula, eta denboria datortzen da, goiko punturra ailatzen egiten dugu. Eta neskak oso motibatuta daude, ikusi berri dugu estropadan zehar, hor Nagore Osoro bera, bere neskak motibatzen. Bai, dudik gabe, hola ikusita gaina aurretik ganibilia, segundo batez, baina, nik uste estropa zorarri izan dela. Eskerrik asko. Beha, asko sofrituko zen, baina guke baile horrian. Eskerrik asko, Luis Bai. Emakumen lehian ordezkari, presidente Oia Goikotxea jauna, orain osa da, dakizuen ez Zumaiako presidentea eta Etxaniz lehendakari ordea, eta hor da beraz Zumaiaren hobekuntza, poliki hurbilago daude, argi dago, baina San Juanek bere bidetik jarraitzen du, eta tarte txikiekin, justuan eta sufrituz, baina hor da berriro garaipena San Juan darrentzat. Xabier Arraraz hemen daukagu, posi dago, ez da gutxiagorako, zorionak. Eskerrik asko, bai, holako garaipen garrantzitsua lortzea, eta burrukatua izanik, baina azkenean zure alde erortzea posgarria da, bai. Lehia handia ikusi digu, eta ez bakarrik Ibaika eta zeuen artean, hor Zumaia ere sartuta egon. Bai, aurreko estroparan ja Zumaiak gerturatu egin zan, eta gaur burruka latza, denbora luze batean ere aurretik jarri izan du da. Polita, aurrekoan ezan izun bezala, ez? Polita, baina, gure alde erortzen da nion politago izaten da, orduan, horrela jarraitzeri badaukagon. Ia horrela den, eskerrik asko. Zuei. Arraraz jaunaren posa, San Juango herriaren posa, egia ezan gizonezkoak txukun ari dira, hor dago San Miguel ligan duten 4. postua, baina emakumeek pausu bat eman dute, entrenamentuari dagokionez, negu honetan, prestaketari dagokionez, eta nik uste sinesten ari direla, gai direla, eta hementxe garaipenak bata bestearen atzetik. Hori da, iaz ere 2008an urte bikaina egin zuten, iaz nolabait Zumaia izan zen, agintzaile, baina banderak eta bandera bakarren bat ere eraman zuten, eta aurten ikusten da Ibaika oso gertuti bai, baina azkeneko 3 estropadak, 2-3 segundutik, igandean 12 egin uste dut, baina San Juanek eraman ditula. Beraz, alde horretatik, Arraraz egizan duen moduan, gauzak ondo egiten ari dira, eta nik uste dut Etxaberen eskua ere igertzen dela. Eta bestetik, gaurko albistea ez dut esango
garrantzitsuena, titulua San Juanentzat baita, baina Zumaia hor dela. Urbil dela. Zelkapenean ikusten dugu 5 segundura, baina uste dut 2 minutu faltan, hortxe zela, eta 6-7 minutuan estropada buruan, eta iruditzen zait, iazko Zumaia lehenbiziko aldiz aurten, gaur ikusi dugula. Euskotren Ligari begira ez dute posibilidade garbirik, aukerari gabe, San Juanek 22 puntu ditu, Ibaikako gehi, Zumaiak 11 eta Meira 7. San Juanek irabazizun baita ere Gipuzkoako txapelketa, Ibaika baino 6 segundu bizkorrago izan zen orduan, gaur 2 segundu besterik ez Euskadiko txapelketan, eta berehala jasoko dute ikurrina, federazioko arduradunen eskutik San Juango emakume hauek hurbiltzen ari dira, eta berbada momentu hau aprobetxatuko dugu, hausnarketa bat egiteko, hain zuzen, Euskadiko txapelketa hemen, maila bikainean, asteburuan Espainiako txapelketa Kantabrian, Castron, eta emakumeentzat aukerarik ez. Nolako irakurketa egin behar dugu hortik, alde batetik diru laguntzarik ez, Galiziatik etortzea zaila, gizonezkoekin ere beste horren beste gertatu da, baina gauza bada, erdipurdizkoa bada, saririk gabe eta ez dakigu nola, txapelketa izatea, baina txapelketa bera ez izatea. Hor da ikurrinarekin, Inder Paredes, San Juanentzat garaipena, eta momentu polita, eta jarraitu egingo dute zeruan, beste egun batzutan. Espainiko txapelketari buruz Ibon, nolako komentarioa merezi du egoera honek? Bueno, nik uste dut lehenbizikoa bintzat burua etortzen zaidana da, penagarria dela. Olako taldeek aukerarik ez izatea, han lehiatzeko, nahiz eta txake titulo ofizialirik jokatu ez, ara joan eta gizonezkoek bezala, han estorpada bat bota, eta txapelketa bat egiteko. Bestetik, zein da ipagarria? Gaur gaurkoz estatuan, gizonezkoetan bezala, emakumezkoetan ere, hemen Euskal Herrikoak eta batez ere, Gipuzkoarrak direla, hor punta-puntan daudenak, eta bestetik, nik ez dakit, garai batean selekzioen kontu hori eta bar, gogoan dut, Kantabrikoa nola egintzen, Galizikoa ere nola egintzen, eta nire galdera da, ez ote zen garai batean, gehiegi puztu, ura, azpitik, oinarririk gabeko zerbait ez ote zen. Bueno, hor da, hemen orain momentu hau da, egokia, San Juani berriro zorionak emateko, gora Arraunak, gora San Juan, zorionak Pasai Donibaneko herriari, emakumeen lehia bukatu da, eta berehala gizonezkoen txanda izango dugu hemen, eta palmaresari begira, emakumeen txapelketaren historiarako, hortxe da, San Juan darren garaipena, eta datua da, Getariako Arraun elkarteak bazituela 3 garaipen, Zumaiak bat, eta hauxe da San Juango Arraun elkartearentzat emakumeen mailan lorturiko lehen garaipena. 2. postua bazituzten, 3, baina garaipena gaur heldu da Lekeitioko uretan. Zorionak beraz Pasai Donibaneko Arraun elkarteari, eta orain gizonezkoen estropadari eskainiko diogu gure arreta. 29. aldiz jokoan, Euskadiko traineru txapelketa gizonezkoentzat, eta Bizkaia eta Gipuzkoako onentsuenak izango dira hemen, 4 onenak. Herrialde bakoitzeko 2 onenak gero orezko txandan, 3. da 4. izandakoak lehen txanda honetan, baina guztiek dute aukera hemen ikurrina irabazteko. Eta datua da, hauentzat erronka garbi badagoela, batipat Bizkaitarrentzat azken 7 urtetako nagusitasuna mantentzea, eta Gipuzkoarrentzat nagusitasun hori gainditzea eta apurtzea, ez? Ibon, erronka polita denentzat. Hori da, 2007-tik, iaz arte, Urdaibaik eta Kaikuk banatu dituzte Euskadiko txapelketak, azkeneko Gipuzkoarra txapelketa irabazten Hondarribia izan zen, 2004an, 5 eta 6an, hementxe bertan gainera, 4. kaletik Hondarribiak irabazi zuen, eta nik uste dut gizonezkoen mailan, 29 urte hauetan, ediziorik zabalenean gaudela, eta orezko txandako lautatik edo zeinek eraman dezakela bandera. Eta ez dio topiko modura, ikusirik... Alaxe da. Ligan gertatu dena ikusirik. Erregulartasuna saritzen da, eta egun bateko hankasartzea edo maniobra kaskar bat edo zuzendu daiteke. Demoraldian zehar hemen ez, hau egun bakarrera erabaki behar. Lehen kaletik Zierben arituko da, lehen txanda honetan. 2. San Pedro, 3. Portugalete, 4. San Juan. Hortxe dira prest.
hirugarren kale hori atzerago esote dagoen. Bai, eta Ugaitz Mendizabalek besoa eteno bere lekutik atea behar du martxa honetan. Junto, solo probas. Los demás, Garma, bai. Garma da hori. Ematen du zentimetro batzuk atzera xeago dagoela igual. Bai. Bere baliza, berdea. Nere begitako bai. Atento los demás. Hortxe dira lauak pronto. Baborrak abantean begira. Avante probas. Avante probas. Erne. Bandera txuria. Junto solo probas. Ea ba. Atención, probas, avante. Adoa, bai! Herria. Jaun Andreo, martxan da gizonezkoen 29. Euskadiko traineru txapelketa. Eta hemen ditugu lanean lau traineruak. San Pedro eta Zierbena pixka bat atzeraturik lehen paladauek eman eta gero. Portugalete eta San Juan, branka aurretik sartu nahian, San Juan darrak batipat, antxe. Laugarren kale horretatik ematen du zertxo baite aurreratu direla. Baleko irtera dugu. Eta segundutxo bat San Juan darrentzat. Eta hemen ikusten dugu Zuntzunegi, Zierbenakoen entrenatzailea, Ababorren, baina espaldan gaurko honetan. Hori da, nik uste dut, Zierbena jakina da, ezagunda, temporaldi hasiera bikaina egin duela, eta nik uste dut, Zuntzunegi entrenatzaileak gaur baliatuko duela eguna, aldaketa batzuk eta proba batzuk egiteko, beste bera espaldan jarrita. Eta ikusi dugun beste kontua da, emakumeekin alderatuta, salto eta jauzi kalantak eman dituztela lau traineruak. Azkarrago joaten dira, eta hortik, traineruen koaztak eta zuri-zuri ikusi izana irteera honetan. San Juan oraindik, segundu bateko errentatxoarekin, haizea momentu honetan, orduzu iparreki aldetik, 9 kilometroko abiadurarekin. Hemen Egoi Intxausperen kuadrilla, eta gaur Egoi bera ere barruan da lanean. Hori da, hortxe maztozta Baborrean bigarren tostan, azte bukaeran igendean kanpoan geratu zen, Egoi, eta akaso beste nobedaetako bat, Libian, aurrekalaria Aitor Altza, ez ditu estropadak gehiagik jokatzen, eta Egoik aprobetxatu duguna, mutilari estropada bat emateko, eta hor ikusi dugun moduan, aurrean, Libiari zera jarri diote, pestainatxoa, hor sartzen diren urtsi pristin horiek, traineru behar saltzeko, eta baita portu bere begira, aurreko pestaina. 3 segundutan dira denak, hemen Aizperroren kuadrilla, hor da Aizperro, kontranketik, Ababorren, eta Paurra kanpoan gaur ere. Hori da, Mikel, zuk ondo esan da bezala, Aizperrok larun batean jarri zen Getxon, kontrankean, igandean ere bai, eta pixka bat, eskema horri, jarraiki, bera hortxe jarraitzen du, bestetik aipatu Patiño, Pedro Lazaren aldeko apustua mantentzen duela, estrego horrean, arraunlari handia, garaipen asko eta lortutakoa, eta bestetik... Genetikoki ere, kasta handikoa. Kastroko saga edo sendi historiko horietako bat, eta kanpoan, bestetik Paorra, Lazarte eta kompainia. Eta hemen San Juan darrak, Joseba Fernandez gaur, entrenatzaile eta arraunlaria, ontzi erdian Ababorren. Hori da. Eta Joseba gaur esan digunez, ilusioa handiz dator, gogo bizi-biziz, eta gaur atera dezakeen, bere ustez atera dezakeen kuadrilarik onena plazaratu nahi du, beraientzat hau helburua delako. Portugalete aurretik da, San Juan segundutxo bakar batera, San Pedro irura eta Zierbena bostera, 3 minutu terdi, berehala eta lanean hortxe gogor, haizea orain ekialdetik dute, arraunlariek, eta protagonista pres baldin badago, Joseba Fernandezekin grabatutako elkarrizketatxoa ere bai, une batetik bestera pantailetan izango duzu. Ilusio handilekin gatoz, estropa polit bat egiteko. Asmoa da aliketa ondoen gehatzia, teorikoki, eta nire kalkulen arabera gaur batea daiteke dauden baldintzentako talde ikaskarrena. Berba da, saia interpretatzeko bai. Azpiko itxasua datorre ipar mendebaldetik eta izia datorre ipar ekialdetik. Eta horren nasketa bat egiten da, eta nola baite denan astua aurkitzen dugu, ez? Dena olatu puskatuta eta bezala.
Hor da beraz Joseba Fernandezen hausnarketa, eta ez dira baldintzak aldatu, emakumeen txandatik ona. Emakumeen txandan txapelketan ipar-ekialdeko haizea izan da baita ere, bataz bestekoa 8 kilometrokoa, orain ere hortik jotzen ari da, pixka bat berago, 5 kilometro. Erne beraz, lehenengo luzea egin dute eta maniobra egiten. Nora joan da hori? Nora joan da Cristian Garmalen ontzia. Pasaia ere bai, San Pedro ere bai. Neskei bezala. Neskei ere bai. Zierbena behar da txukunena. Baina hor, ziaboga, hor korronte handia izango da. Etorri aurretik pare bat entrenatzaileek esan digute, eta hor, San Pedro Portuk eta San Juanek nabarmen joan egintzaie, baina hor korronte handia izango da. Baina Ibon, orain dela 40 minutu berotze ariketa egiten ere izango zen ba? Hori da, baina estropadan Mikel, patroiak ere ez dute asmatu, garbi dago. Korronte handia dagoenean, Siriago, estuago sartu errai da. Bueno, kontua da Portugalete buruan dugula, San Juan 2 segundura, San Pedro 3, maniobra ostean, maniobra garaian Portu eta San Juanen arteko tartea segundu bakarrekoa, orain 11 bat, errekuperatu da, egia zan guztiek izan dituzte arazoak ziaboga garaian, eta hori gero, horrezko txandan arituko direnen mesedetarako datu izango da. Bai, noski, hor asmatu duena Zierbena izan da, horrepai, Horren nik uste dut 2 segunduko errenta lortu duela. Eta begira irudi honetan, Lekeitiora eta gatozenean beti poparean eta poparean bigarren luzean, baina gaurko haizearekin, begira, aurreak zein zikin, daramatzaten, hori da izolatua, Josebak izan bezala, beste aldetik datorrelako, eta arraunerako, itxaso handirik ez, baina baldintza, zailak eta fizikoki eta asko exigitzen duen giroa da gaurko hau. Segundu pare bat, Zierbena kokatu da orain bigarren, eta Zierbena lehen kaletik ari da. Emakumeen txapelketan ere San Juan ikusi dugu atzetik, baina gero errekuperatu eginda eta San Juanek lehen kale horretatik garaipena lortu du. San Pedro da orain atzean geratu zaiguna 6 segundura, eta 11 bateko tartean hortxe dira Portu, Zierbena eta San Juan. Hemen Zierbena, goazen haiekin metro batzuk egitera. Acá, Levagor. Acá, viva chulo. ¡Ay! ¡Equipo! ¡Es nuestra hecho, ¡Confía! ¡Ey! Portu aurretik, Zierbena 3, San Juan 2, San Pedro 6. José Manuel Ortiz, daukagu ben, Zierbenako ordezkaria injustore, muy buenas tardes. Buenas tardes. Marcha bien la regata, habéis remontado en este segundo largo, ya vais en segunda posición. Sí, la verdad es que después de haber entrado allí últimos, en estos momentos estamos segundos y bueno, a ver si somos capaces de echar la mano a Porto. Hablamos de lo que comentábamos antes de empezar esta regata tú y yo, Campeonato de España. No, la inscripción se cerró el pasado día 28, el lunes pasado, y ya no había hoy tampoco oportunidad. Había 5 equipos vascos apuntados y bueno, la verdad es que para nosotros era algo que se nos hacía muy lejano, ¿no? ¿Por motivos económicos quizás? No, porque se celebra al lado de casa, es decir, nosotros seguimos centrados en lo que es la Liga CT, que tiene que ser nuestra pelea fundamental este año, y lo que necesitamos es prepararnos pues, para las 2 regatas de Galicia, ¿no? Y así es. Mucha suerte para Zierbena. Muchas gracias. Hortxe da Zierbena, sailkapena 8. 50 punturekin San Migueligan eta 4. San Juanek 5 puntu gehiago ditu, horreka ikaragarria dago. Gero arazoak horti bera daude, Astillero eta San Pedro 36rekin direlako. Baina asteburu hau ez da, ligaren asteburu. Hau txapelketen asteburua da, eta jaun Andreok, Portugalete tartea lortzen ari da, eta ematen du, nolabait denboraldi hasieran, uztaileko lehen 3 asteburutan, Aizperroren kuadrilak izandako gorabera eta arazoiek gainditzeko bidean edo badirela eta beste maila batean ari dela jarri berantzia. Bai, eta nik batez ere irudioa begiratu eta arraunean ikusten zaie patxara gehiagorekin. Bai getxon eta batez ere Zierbenan, orduan ikusten zen, Aizperroren taldeek erakutsi duten beti-betiko arraunketa, luz eginez gainean utziz, pala ondo bukatuz begira orain ez zirgorak, eta ari da, Aizperroren talde horien zantzu horiek, ari dira pixkanaka agertzen. Eta bestetik, Mikel, barkatu, Zierbena aipatu dugu, gaur ere lehiak horrozu. Ez da, nola bukatuko den, baina zuntzunei gauzak, oraindik hilabete terdi falta da bukatzeko, baina lan oso egiten ari. Gauza probatu bai, baina fundamentuz. Bai, eta gaur ere estropa da. Alderantziz,
gogo handiarekin etorri dira San Juandarrak, Joseba Fernandezen hitzak izan ditugu, baina bigarren luze honetan arazoak dituzte, 10 segundura dira, urruti. Bai, eta San Pedroren aurretik ere onroso ziren, bigarren luzean, eta orain parean dute, parean. Pentsa ezazu luze honetan, Portugaletek 10 segundu sartu dizkio San Juani. Ziabogan bat pasatxo, orain 10. 9 segundu sartu dizkio luze honetan. Begira orain Portugalete, bigarren kalera etorri da, eta orain nik uste dut segunduren bat galduko duela, balizaren bila joatean. Ez da gini propio edo nahi gabe, baina ez tiru horrela etorri da. Hor dira lan erditan, jarrilerakoak aurretik. Esku asko Ziabogori oiu. Errenta ederrarekin, garbi, 5 segunduko abantailarekin. Zierbenaren aurretik. 10, 0-2 lan erditan, Portugaleteko entzat. Zierbena bigarren, San Juan hirugarren, eta San Pedro laugarren. 10-0-7 Zierbenaren zat, San Juanek 10 eta 12, San Pedro 10 eta 13. Eta maniobra ostean, bi traineru Portu Zierbenari. Ziabogan 5, orain 5-6. Eta nik joateko orain nahiago ditutan kanpoko kaleak, segurazki dagoen korrontea ura hiltzen ari da, baino han gehiago izango da, joanerakoan, lehen ere handik azkarrago joango dira, eta nik uste dute jarrilerari estropa aldeko jartzen ari zaiola. Hemen da jarrilera, Portugaletekoak nagusi lehen txanda honetan. Euskadiko txapelketa da hau. Guztiek dute aukera. Kontuan izan, Bizkaiko txapelketan Urdaibe izan zela nagusi, Kaikuri 8 sartu zizkion, Zierbenari 25, eta hor izan zen baita ere Portugalete laugarren. Eta Gipuzkoan hori jo izan zen nagusi, Hondarribiri 6, San Juani 29, San Pedrori 57. Eta Portugalete garbi nagusi, baina Zierbenak orain segundu bat jandio, maniobran 5eko abantaila zuen Portu Zierbenen aurretik orain 4. Eta txanda honetan gehien galduta, San Pedro dugu, hementxe gaude Jose Manuel Oiarbiderekin, Arrastion. Arratzaldeon. Bueno, Euskadiko txapelketa hobe esan da, gaur hemen Lekeition, eta momentuz gaizki doa. Bai, etorri gera estropa bat ona egitera, eta entrenamentua bezala oso ona egitea, eta bueno, hor gabiltza San Juanekin, Janparetsuan, Zierbana eta Portugaldein dute, hor gabiltza, borroka egiten du San Juanekin. Espainiako txapelketa batzeran indoan lehen, orain bai, ez duzu parte hartuko. Ez, gu denizitik esan genuen zinela mongo, eta... Hasiak zaintzu dut bihar. Bueno, ez que, gauz bada, ikastroa jundera, ez dago duti, baina premioik ez dago, ez dago, zehal izinte dauka ez errez. Sorte hon gaurko, Iberako bai. Bale, eskarrik asko. Portu aurretik da, Zierbena Laura, San Juan errekuperatu da pixka bat, San Pedroren aurretik 11-12 segundura. Eta luze honetan esan daiteke Porturen denbora markatzen ari dela, orain San Juan. Hemen dira Zierbenakoak, Zunzunegik prestatutako gizonak, goazen aierontzira. Afila, proba! Eso es Mikel! ¡Ay! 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 ¡Profundo! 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 ¡Ay! Sakon, indarrez, luze, ongi. Badoaz kanpoko balizen bila Santa Catalina uartearen parean dira. Egia zan, ezagutzen ez baduzue, hemen da gure gomendioa, Itxasargi bikaina hor eta bada bai. Txango poli bat egiteko aukera hemen Lekeition, Hondartzara etorri, eta herriko kaletati buelta bat eman, Itxasargia bisitatu, aukera derrak badira hemen. Portu aurretik eta Zierbena eusten. Portu lehenbiziko, balizan lehenbiziko ziagoan 6 segundoko aldea zuen Zierbenarekiko. Pentsa, orain 2 segundu handizkio, beste 12 minutan, eta ni gogoz amorratzen nago, kanpoko ziaboga berriz ikusteko, begira zer gertatu den nesken txandan. Txanda honetan lehenbizko ziabogan. Ea zenbat joaten diren, ea hor pixka bat eskuidatzen denak, segundu asko galduko ditu eta. Eta horrezko txandakoek ere, kontu handiak arbezate, hau ikusita. Eta San Juan eta San Pedroren artean, tartea oso txikia, segundu bat, 2.
Hor da, aurretik Portugalete. ¿Cuánto? 6 a Zierbana. ¡Va! ¡Final! Garmak abisua, gezur txikiarekin, Zierbenari 6. Ikusten duzu, ez dela horrela orain. Hor ikusten den, olatuska hori, ematen du, ure irekiten dagoela, eta horrek arazo asko sortzen ditu batez ere pala libratzerako garaian. Ekialdetik, ikusten duzu, gezitxurien bidez. Argi ba orain, balizarako kokatzean, eta ea berriro ere, bidaltzen dituen kanpora, basora, mendebaldera korronteak. Ea ba. Hamar oraintxe Garmak. Ontziak ere hor dira eta bertan izango dituzte baliza. Hasi dira. Redondori oiu. Orain hobeto. 15-0 Hobeto, baina ala ere Zierbenak orain ere xoxe jandiola, Bai. 15-0 erreferentzia hor. Porturen. Zierbenak 15 eta 10. Maniobra ostean Portu Zierbenari pi segundu bakarrik. San Juanek 15 eta 23 eta San Pedrok ere 15 eta 23. Hortxe du aukera orain Zierbena. Zierbena atzetik aurreraka egiten ari da estropada eta horrek ikeragarrizko bultzada emango die azkeneko luze honetan, Portugalete daukan abantaila da, orain aukera izango dela baborrera edo estriborrera jotzeko. Zierbenak ez bezala. ¡Ahora! ¡Va! ¡Quietos atrás! ¡Quietos atrás que perdemos la hora, si no! ¡Aguante, manos! ¡Aguante, manos! ¡Aguante, manos! Erabat konzentratuta denak, patroia agintzen. Hor, manos entzuten diogu Garmari, eskuak, esan nahi du eskuak garbi ateratzeko, pala trabatu gabe. Hori adierazi nahi du. 6 segundu, Ibon, Iontzi. Momentu ona berriro, Aizperoren kuadrilarentzat, Porturentzat. Beste bat, bai, olaturen bat edo hartuak izango dira. Orain olatu baina izango dira. Escuchadme todos, por favor. Arriba Babor, arriba Babor. Oso motibatua Garma. Portugaletek esan du, era batera bukatu edo bestera, joango direla Espainiako txapelketara, Castroko semea da bera, eta oso asteburu polita du. Lehen honeskak ere aipatu ditugu eta Espainiako txapelketan ez, baina Getarian izango dira. Igandean lanean emakumeak. Ez dute asteburua galduko. Lehiaketa izango dute. K-ligako estropada horretan, aurretik hor izango dira. Lankideak Xavier Arrarasekin gaude berriz ere ordezkarien armaia honetan. San Juan ari da denbora gehien galtzen txanda honetan eta beraz Espainiako txapelketari agur, esan diozue? Bai, hasiera batean esan daukagu bileran, delegatu bileretan, 3 olinpizikoen artean ez baginala sartzen, uko egingo geniola. Eta, orain ikusita hasieran ondo hasi geha, bino, anatzekaldean gelditzen nahi geha, eta, aber, pixkatu betzeri badaukagun. Bigarren txandan, lehen biziko txanda honetan hobe esan da, bigarren luzean, Zierbenak jan dizue denbora desente hortxe, Ziabogaztakit nola eman duzue? Bai, Ziaboga ona izan du da, gertatzen da nik uste kaleak, parian pixkat bat eta bita kaleak, hobeagoak dire eta nik uste hor nabari izan dudala, baina, borrukatu egin behar da tokatzen zaizunan eta eguen ere borrukatuko du bukaraino. Borruka eta ilusioa, eskerrik asko. Egin hori, ez dugu galduko hori, eskerrik asko zuei. Arraraz jaunaren hitzak, San Juandaren presidentea, Portu eta Zierbenaren artean dago txanda, 5 segundu, Porturen alde eta txanda honetan Bizkaitaran nagusi. Lehen esan dugu, banderari begira hemen dela leia. Azken 7 urteetan Bizkaitarrek eraman dutela Euskadiko txapelketa eta orain lehen txanda honetan ere Bizkaitarrak Gipuzkoaren aurretik eta Zierbena ez dago amore emateko. Eta olatuan, Olatu gainean datoz. Lau gaur bildu dira. Bai. Eta hemen lekeition ikusi ditugu kalantak eta lehenbiziko kale honetik, Hemen Portugalete. ¡Quietos que va a coger! Tiene una reacción, José, ¡Ahí van dos! Olatuari zain, etortez bada ez dute hartuko, eta olatu etortzen denerako argi ibili behar da. Prest. ¡Ahí tenéis! Bueno, falta zitzaigun azken protagonistak harriko dizuegu, Javier González, Portuko presidentarekin gaude hemen armaia honetan. Muy buenas tardes. Arratsaldeon.
parece que va bien esta tanda para Portugalete, habéis ido marcando el ritmo y solo Ciervena os está siguiendo. Sí, eso parece que estamos a 4 o 5 ahora y bueno, haciendo la champa creo que vamos a hacerla grandiosa. Y bueno, pues lo que dije la otra vez, ¿no? Siguiendo un poco lo que habíamos marcado, ¿no? Es decir, tuvimos muchos problemas al principio y parece ser que estamos dando con la tecla. Vamos a ver si dura, vamos a cruzar los dedos. ¿Cómo están los chicos? ¿Están motivados? Sí, los chavales están, hay un ambiente extraordinario y sobre todo lo que les digo, tranquilidad, estamos trabajando, estamos unidos, estamos todos en una y bueno, y fuerza tenemos, vatios tenemos, como dicen los que saben de esto. Entonces tenemos que estar contentos y vamos a ver si seguimos. Javier, muchas gracias, nos vemos en el Campeonato de España. Vale, ahí te veo, gracias. Agur. Portuk Zierbenari 7, txanda honetan horiak izango dira nagusi, hor da Portu eta danak lehen kalera etorri zaizkigu, Gaztañazpi jauna. Bai, begira, Portugaletek lehen biziko kaleko paliza, horretik utziko du, era bat gurutzatu du estropa eremua. Nik uste dut, olatu aprobetxatzeko baino gehiago, korronteari iskin egiteko, handik korronte handiago eta kanpoko kaletatik. Portugalete aurretik, 7-8 segunduko errentarekin amaituko dute. Portu, bai jarrilerarentzat, 20 eta 20. Azken luze hona, Portu. Orain Zierbena bai, 20 eta 29. San Pedro irugarren, bai San Pedro, 20 eta 40, eta orantxe San Juan, Arrosek ere amaitu dute, 20 eta 47. Erreferentzia beraz hementxe da, Jaun Andreok, Portugaletek irabazi du lehenengo txanda Euskadiko traineru txapelketan. 20 minutu eta 20 segundu, hori da referentzia, eta bere alauneneko eta guztiz zehatz-mehatz zailkapena zuen pantailetan. Erreferentzia horrezko txandako utzientzat, Portugaleteko jarrilera markatutakoa da. 20-10, hori da behineko denbora, eta gogoratu, horrezko txandan, lehen kaletik Bermeo, bigarrenetik Orillo, hirugarrenetik Hondarribia, laugarrenetik Kaiku. Hor da, lehen txandari dagokion zailkapena, atzean Garraitze Uartea, paraje ederra, dotorea, iragarkientzat tartetxo bat eta berehala horrezko txanda barkatu hemen Lekeitioko uretan. Gaur txuri urdinak Europa Ligan. Reala Eskoziako Aberdeen, joaneko norgehiagoka anoetatik zuzenean. Zerdiok kolesterola 200 gora duela, lehenbaile jetxi beharruke. Zer egin? Egin zani bezala. Izan konfiantza Danakolen, nire gomendioa duk. Baina zergatik Danakol? Danakole funtzionatzen du. Euskadi lehena da. Kolesterola jaisteko ez dago elikagai eraginkorragorik. Probatuko diat. Izan konfiantza Danakolen, gomendatuena da. Larun bat honetan, Santurtziko bandera. Estropadarik ikusgarrienak zuzenean. Agur bero bat berriz ere, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Lekeitiotik! Bizkaiko herri dotore honetan Euskadiko traineru txapelketaren 29. edizioa dugu jokoan, lehenengo txandan Portugalete izan da azkarrena, 20 minutu, 20 segundu. Hori da Portugaletek markaturiko referentzia, hori hobetu behar da, ikurrina irabazteko, urrezko domina irabazteko. Lehen kaletik Bermeo arituko da, Bermeo, Urdaibai, badakizue ligan Urdaibai, txapelketetan herriaren izenarekin. Bermeo, bigarrenetik Orillo, hirugarrenetik Hondarribia, laugarrenetik Kaiku, eta esan bezala, azken ediziotan, azken 7 urteetan, Bizkaitarrak nagusi. 2007 eta 8an Bermeotarrak, Sestaokoentzat 9 eta 10 txapelketak, 11an berriro Bermeo, eta azken 2 urteetan Jose Luis Kortaren Kaiku izan da erregea, eta aurten Bizkaiko txapelketan Bermeotarrak nagusitu ziren Kaikuren aurretik. 8 segundu azkarrago ibili zen Salsamendik prestatutako kuadrilla. Eta ikusmina ikaragarria gaurko estropadari begira. Eta nik uste dut badutela gogoa, arraun elkarte hauek, txapelketen lehia hontan gaur hemen eta igandean Castron Espainiako txapelketan test serio eta gogor bat egiteko. Argi eta garbi eta gehiago ikusirik liga batez ere Hondarribia eta Orioren kontua dela, Kaikuk eta Bermeok
halako tituluak behar dituzte nahi dituzte, eta zer esango dugu, Orio, Hondarribia, beti izan dira tradizioz, tituluak eta oso maiteak izan dituzten klubak. Txapelketa zaleak esango dugu, bai. Eta nik hasieran esan dudana, hemen lau traineruen alde egiteko laurak eman dizkigute arrazoiak, uztaila osoan zehar, eta txapelketa benetan irekia dago. Lehenengo txandan, haizearen bataz bestekoa, 6,7 kilometroko abiadura. Datuak badakit, gustoko dituzuela batzuk eta alde neurrian laguntzeko gaude. Hor dira ontziak prestatzen, oraindik ez daude prest, estatxa orain hartu du Amunarrizek, hirugarren kale horretan. Eta berezia baita ere, Bermeotarren ontziak duen norabidea, oraintxe gehiago zuzentzen ari dira, baina... Erabat, estriborrera, Mikel. Nik uste dutuan joateko kanpoko bikaleak azkarragoak izango dira, korrontea dela. Iruditu egiten zait, orain. Honena zein den, ez da gitardikoren bat, bazpariz. Bai! Hasi da horrezko txanda, Jaun Andreo. Bermeo lehenengo kaletik. Hor da Bo Bizkaia trainerua. Pare-parean danak. Olimpiarerako txapelketa balitz bezala. Ranka aurretik zein ez hartuko. 18, 19, 20. Ez dago inolako gora berarik. Baleko irteera eta pare-parean lauak. Indar eta trebetasun guztia jarri behar da hemen. Hor dira Salsamendiren gizonak. Aranberri patroi lanetan. Berrogeita bat palan. Esan daiteke ez dagoela ezer gortetzeko, Alfaia sartu du eta Montenegro utzi du kanpoan, Ojeda herriko semea ere bai, Bermeotarra. Hori da, ligan rotazioak egiten ari da, bera jakingo du, zein duen kuadrilla titularra, baina, esan guratxua pixkat bi izen horiek, ez da, kanpoan, besteak beste, Ojeda eta Montenegro. Begira hori hor, eta hor bada movimentua saltu ikeragarria jo dute. Momentu hontan, Kaiku segundutxo bat atzeratuta, horrek aldia lauen artean, eta tosta dantza ipagarri bat Ababorreko banda horretan hori jotarrei dagokienez. Hori da, horiok, Gipuzkoako txapelketan atera zuen taldea, Milarez espaldan dela, eta zein da aldaketa, Peña, hor ikusten duguna, Andoni Peña, Zabe baserriko mutila, Babor kontrankean jarri duela, eta Mujika, Erretzabal, 5. tostara, bidali duela, horixe horion, aldaketa bakarra. Eta minutu terdiko lanaren ostean, lau traineruak segundu bakar batean dira. Bermeotarrek sartu dute branka aurretik. Hemen Hondarribia, hor da Amunarriz eta zer esango dugu Hondarribiri buruz, Etxart sartu duela, rotaziotan ibili izan du, eta gaur espaldan hortxe da. Hori da, 18 mutil egin ari da, Mikel Orbañeros, eta gaur horixe aikazoa ipagarrina, Arren Erretxar, barkatu hor Iñaki Gonzálezek ere hartzen du, tosta hori, tarteka, eta hor Anne Erretxarten aldeko apustu egin, begira. Harrigarria, hasierako lan hau 2 minutu eta segundu batean dira lauak, oreka ikaragarria. Hemen Jose Luis Kortak prestatutako Kaiku, da Bizkaitarra ontzian, behar bada Ruizen partaidetza gaurko albistea. Hori da, gaur Diego Hermo, Galiziarra falta dute, nik ez dakit lan kontuak edo aztetartea izanik Galizian ez da jai, zain hasi jogunez, eta ez da etorri, eta nire iritziz, kuadrilarik titularrenetik, aurrean pestainatxoa dutela, eta Kortak gaur nahi zuen kaletik. Laugarrena nahiago zuen edo kanpokoa, eta gaur nintzat Kaikuri, handik egokitu zai. Begira, Segundo bakarrean 3 traineruak. Kaiku egungo txapelduna da. Azken 2 edizioak, Kaiku Arraun elkarteak irabazi ditu Euskadiko txapelketa. Segundu batean ditugu oraindik 4 Arraun elkarteak. Ikaragarria doa burruka. Haze irudia. Ikaragarria. Hor kontzentrazio handia behar da, Hemen Bermeotarrak eta labur-labur, Bizkaitarren nagusitasunea izan denez azken urte hauetan, Salsamendi eta Kortaren hitzak ekarri nahi izan ditugu, hemen dituzue labur-labur. Bai, Bizkaiko txapelketan modun, egia esan aprobetxatu nahi duen aukera bat da, bakigu oso zaila izango gala, eta ketxo ikusi eta azkeneko estropak nola jundian, San Miguel ligan,
baina, bueno, txapelketak mutila izate joan bezala dia de hora atxe. Gaur irabazteunak, jaman gau, da irabazteztunak urren urten etorriko berriz, osea, ikusaiatuko geha garkoa aprobetxatzen. Bai, gustatuko lixakene, gustatuko lixakene. Leheno indako ez du balio doan inberdezu, baina irutzen zait momentuan gu baino trainero fuerteoko badabela. Irutzen zait bi trainero gu baino fuerteoko dabela, demostratzen nahi dira. Guke bat irazik genuen, bandera bat irazik genuen, baina hankalurrian jarrita oan arte mitzat demostratu dugu baino gehiago. Baina gu horrekin ez geha atako geha abernometetik ankoskaitia badaka. Beti atakean bezala. Baina horitzen zaite favorito beste irura diala, baina gu loiteaz geha atako, deskantzateaz atako geha atoa letxe aldeun artere. Erne, momentu erabaki horra izan daiteke hau. Oraindik lehen luzean ari gara. Baina Hondarribik buru hartu du. Hondarribik Kaikuri 2, Bermeo 3, Orio Laura eta badoaz maniobra egitera. Portugaletek lehen hor, 4 eta 44 referentzia markatu du. Argi ziagoak, begira zer pasatzen da aurreko txanda. Hondarribi aurretik, 4 eta 39. Kaikurena zabaletik, eta besteak ere... Laurak, hor korrentik kiragarria dago. Hor Martin Gala handia dago. Hor korrentik kiragarria dago, Eta nik uste dut orain etortzeko, lehenbiziko bikale gutxiago izango dutela, hor behintzat. 4 eta 39 beraz Hondarribi markatutakoa. Horren bueltan, Hondarribi Kaikuri 2-3, Bermeori 4, Oriori 5. Oso momentu garrantzitsu hau, eta momentu ona Hondarribiarrentzat. Hondarribiarrentzat, Lehenbiziko luzea egin buelta eman, eta 4 segundo bigarrenari, eta beti dioguna ez dira barkatzaileak oraindik asko falta da, eta alako egorak kudeatzen eta oso jaioak dira. Baina Bermeok ere badaki, lehenbiziko kalea orain etortzeko okerrago ez dela, eta orain joko dute hauek. Momentua da hau. Asmatu egin behar da. Bou Bizkaia ontzira, salto orantxe. Atrás! Bermeo hor da, 2 segundura. Orain txolatu baina. Aranberrik harrapatu du. Orain olatuan, garbi antzematen zaio, badirudi aldapa bera jartzen dela, hor olatuan. Traineru aldapa bera bezala. Pranka hor hori da. Segundu batera urbildu da. Hondarribi, Bermeo segundu batera. Kaiku eta Orio sufritzen, 2 traineruko atzerapenarekin. Orio 8. Eskotxo galduta 6 minutuan Orio, Hemen da Hondarribia, Amunarri zen agindutara. Itxaso zabaleko estropadetan, masuak dira. Estropada oso interesgarri doa, eta hementxe gaude Ibon Uegun Orioko presidentarekin, hain zuzen ere denboraz Larri asko galduta, ezta? Bueno, ala mateo ez, horrenengo ziagoan, eta jende ikustea 7 segundua gaudela. Baina, bueno, hendikan asko gatzen da, ez? Aber, buelta magetuen da, ondo bukatzen duen. Euskadiko txapelketa hasi aurretik, txanda hontako traineru guztiak zineten favorito. Bai, bueno, urte guztian zehar, ez? Udara alaxi joa, ez? Nivel ikaragarria dago, eta, bueno, hoi da, kompetitibitatea, kristona, ez? Orduan, bueno, buelta ematenko gaikean. Eta hemen gertatzen dela, Espainiako txapelketan elkarra ikusiko dugu, ezta? Bai, hoxe da asmoa, ez? Bueno, ja presentzia konfirmatu gendun, azke, bueno, abertza gertatzen den. Sorte hon. Bale, eskerrazko. Erne jaun Andreok, Bermeok estropadaren buru hartu du. Hondarribi 2, Kaiku 8, Orio 9. Orain Hondarribi olatuan. Orain Hondarribiarena da olatuan. Begira hor aldapa bera bezala. Garbi ikusten dago. Ikusten dut orain, badakite zer gertatzen den gaurko estropada ere muan. Korronteak eta direla eta. Lehen kaletik San Juan emakumetan ongi ibili da. Zierbena ere bai berean, eta orain Bermeo ere bai. Hori gertatzen ari da, hori biek dakite, badakite, Bermeok orain jo behar duela, alde egiteko edo murrizteko distantzia hori, eta Hondarribiak orain eusten badu, gero joateko, segurazki aldeko baldintzak izango dituela. Eta Orio eta Kaikuren artean, bestetik gerra, segundu bakarrean atzetik. Hondarribik orain, olatutxo hartu eta hor da burruka. Haizea iparreki aldetik, iparrera orain, eta Hondarribiak olatu hartu du, Gaztainazpi. Bai, orain Hondarribiak, Orain Hondarribiak hartu du. Joan egin dira biak, Bai. Okerra hundirik espada, oraindik estropada erdia falta da. Bizi aboga, baina maila hundiko ontzi hauen artean, Kaiku 9, Orio 11,
hoiek galdu dute. Zatitu da estropada. Txapelketa irabazteko posibilidade. Argi eta garri. Eta arraunerako giro petrala bai, baino giro berde txarrik ez bintzat. Eta oso zaila dirudi Kaikuk edo Oriok errekuperatzea. Hor bien artean izango dute gerra atzetik. Eta hemen aurretik berriz, Jesu. Ikusi behar dugu gaur ere, estropada kalantu. Ari gara ikusten, zoragarria doa. Bermeo lehen kaletik ondo, Hondarribia eusten, Hondarribia lehen luzean joan eginda bukaera hartan. Orain ordea Bermeo haien parera etorri da, maniobra garaian lehen ziabogan ontzi bateko errentasun Hondarribik Bermeoren aurretik. Bermeotarrek jan egin diote errenta, Kaiku eta Orio segundu gehiago galtzen ari dira, Urruti 12 segundura. Hemen Aranberri. Sigue atrás! Argi babalizari, Sigue atrás! Final! Gaur ezin da utxik egin, ez olatuekin, begira, orain Hondarribiak ere hartu du, Hondarribik segundu bateko arrentarekin ekingo dio, baina biak iaia parea. Lan erditan, 10-0-2 Portuk markaturikoa. Gurutzatuago Bermeok eman du, Bederatzi eta 57. Hor da, Hondarribi ere. Bermeok nik uste dut, ziago azkarrago eman duela. Hori jo irugarren, Kaikuren aurretik kokatu da. Bederatzi eta 57 hori jo, Kaikuk bederatzi eta 59 guztiek hobetu dute Portugaleteren denbora. Portuk 10-0-2 eta Kaikuk, oraingoz atzetik doanak, hala ere hobetu du 3 segundutan Porturen denbora. Eta ea orain berriro. Kanpoko balizaren bila, Bermeo eta Hondarribiren artea. 2 segundu, Bermeotarren indar hori patio horiek, ea orain agertzen dire. Guztienak agertu behar dire, Balizan iruditu zait, Gorka Aranberri treniroa trabestu sartu duela, eta hor, segunduren bat jane izango da. Hor begira estriborreko palak. Orain, kanpoko luzio honetan estriborreko arraun hilara hau, gakoa da hor garbi atera behar da, haizeak hortik jotzen du, itxasoak ere bai, eta hor estriborrak gora eta baborrak lagundu egin behar di estriborriko hortzen hori. 2 segundos delante! Chavales! Oso estropada polita dugu. Hori jo gaurre hartu dio Kaikuri, Kaiku orain sufritzen, 14 segundura. Hori orain eusten edo, Azkeneko 4-5 minutuan, aurreko bi oliarrabekin, segundu bat bakarrik galdu ditu. Bueno, Kaikuk esan daiteke, lehen luzea ona egin duela, bigarrengoan asko galdu duela, hori jo lehenengoan 3 galdu ditu, Hondarribirekiko, eta gero, bigarrengoan 10 zen, orain 11 egila da, ematen du patxalaldi hori gainditu duela edo, ezta? Bai, ala ematen du, lehenbiziko 7 minutu duztuz, 9 segundu galdua zela, eta orain aurrekoen abiaduran doa. Eta gero kontuan hartu behar dugu, lehenbiziko luzean, Hondarribiak distantzia, kanpo aldean atera. Balizaletu baino minutu terdi lehenago edo horrela. Kanpo aldean, bai, azken zesango dugu. Minutu terdi edo, azken 3 metrotan edo. Egia da Kaikuk bigarren luzera arte estropada txukuna egiten ari zera, baina Pedro Mari Abando arrastion momentuz badirudi banatu indela erabat horrezko txanda hau, ezta? Bai, egia da, aurreko leriko luzean nahiko ondu bilik gara, hortaro borrokan hor Hondarribegaz, baina ziaboga emonta ustean ja galdu gara, nik uste dut arraukara galdu dabe, eta ikusten da gero eta txarro gabitzela galtzen ja Orion uste ja 3 segundo aldea da, eta, bueno, ez dakit, laugarren postua mantentzea kostatuko da. 7 bandera zenituzten, 7 Euskadiko txapelketa orain arte, eta honek ies egingo du, baina beste aukera bat Espainiako txapelketa litzatek ez da. Bai, asko hobetu behar dugu egia da, eta, bueno, espero dugu datorren astean emetik denporak itxi dau, baina gauzak, bueno, batzuk aldatu inber direz, bai, goiti bera. Sorte hon. Bale, eskerrik asko. Bermeotarrek tartea zabaldu nahi dute, Hondarribi 3 segundura. 1 centímetro arriba, campeón. Orio 12ra, Kaiku 18ra, Kaiku urruti geratu da. Eta begira, Bermeoko treniroaren aurrea. Geratu ere ingabe. Zer den, arraunketa. Kaikuk lehen luze zoragarria egin du. Orain, 3.
Baina hor askotan gertatzen da. Bere honetik ateata edo? Hori da, lehen biziko luzean, jendea oraindik fresko dagoenean. Ondo joan da, bueno, estropada hona egiten egituk. Buelta eman ziagogan asmatu ez, lepoa giratu eta ikusi kontrarioa joan dela, eta psikologikoki kultura erortzen da arraunlaria. Eta 13tik, nahiko esaten da, bat, erortzea, maila honetan errendimendua asko nabaritzen da. Eta Bermeo argi, beste 2 segundun. Tarteka, segundo txoa. Tarteka. Parean lan erditan, 9 eta 47. Bermeo eta Hondarribirentzat, eta orain, 1, 2, 3, 4. Erortzen. Eta begira, patroia kanpora gehaz lanak, trainerua gortzen. Tiktarea bezala, begira gorka batera eta bestera, bueno, hor korrontea da hori, hori korrontearen lana dira hori. Begira patroia. Hirugarren Ziabogan Portugaletek aurreko txandako garaileak 15-0-6 markatu du. Hor ikusten duzu itxasargia, Santa Catalina. Hortxe Zulaikari abisua. Traineru bateko errentarekin Bermeo. Hor ezin dute utxik egin. Zapelketa eraman nahi duenak ezin du utxik egin. Horio amabira da, Kaiko emeretzira. 14 eta 46. 21 segundu bizkorrago, portu baina. Hondarribi Laura. Eta hori jo. Hori horentzat 14 eta 49. Eta orain Kaiku. 20 segunduko atzerapenarekin porturen denboran. 15-0-6 Kaikurentzat. Eta maniobra ostean, Bermeoko Hondarribiri 4-5. Ziabogan bezala, Ibon. Hori da. Horein oso garrantzitsu ezaten da azkeneko luzu erabaki garri hauetan buelta eman eta, bueno, Bermeorentzat hor jarraitzea. Lehenbiziko olatuan gainera ez etortzea kontrarioa. Final! Guazen Bermeotarrekin. Txapelaren bilagoaz. Euskadiko txapelketa 8. urtez jarraian Bizkaitarrek irabazikote dute. Gainera Bermeotarren helburua bikoitza da, kendu zioten, kendu lege honez noski, uretan, kendu zioten aurten Bizkaiko ohore hori, bandera Sestaokoei, Kaikuri, eta orain berriro etxera eraman nahi dute Euskadiko txapelketa eta Ikurrina, Ibon. Bai, oso ondo bideratua daukate, Begira, Hondarribia 6 segundora, eta atzetik galtzen ari ez dana Horio da, 7-8 minutu kaskar egin ditu, kaskar edo asko galdu du estropada zeran, orain neusten ari da. Eta orain Hondarribiarentzat txarra, nik uste du lehenbiziko kalera etorriko da, eta zenbat eta gehiago hurbildu, estriborrek begiz ez ditute ikusiko Bermeoko traineruaz beste segundo bat. Hauaria kolorea hartzen. Bai, 7 ikusita gainera arratsaldean nola moldatu diren ontziak, lehen kaletik nolako etekin atera dioten etorreran, ematen du gauzak goiti bera aldatu beharko liratekela, Bermeok Ikurrina ez irabazteko Ibo. Hori da, eta gaur itxasoa bai, izan dugu ondoko itxasoa eta isolatu bai, baina lantza girorik, popareko girorik ez dago. Hori zer esango dut, Donostian edo zautzen giro horrekin 6 segundu olatu batean jan daitezke, gaur alako olaturik ez da antzematen. San Miguel Ligan Urdaibai azkena da, Kenlau 85 puntuko zigorrarekin, baina hemen beste punts batekin ikusten dugu, beste indar batekin, gainera aste hau erabaki horra da, epaitegietan ere bai, San Miguel Ligako barne epaia, momentu erabaki horrean izan da, eren egun, aste artean Jaun Andreok, 20 ordu izan ziren batzartuta San Miguel Ligako elkarteak, Andreu Camps epailearekin eztabaidan, azalpenak ematen, eta momentu kritikoa. Epaia noiz etorriko den, epaile nagusiarena, Campsena, 15 egun, 10 egun, Laister Urdaibai auziari buruz, sukaldean esango dugu, San Miguel Ligan hartuko da erabaki bat. Gero, epaitegi arruntetan, epaitegi orokorretan, horrek bide luzeagoa izango. Eta bien bitartean estropada egiten hauek. Orain badoa Urdaibai 8ko errenta, haitzea orain iparraldetik garbiago, eta 8 igo da errenta, berriro 6an da, Horio 18, Kaiku 25. Begira, lau traineruak nabarmen, estriborrean nola datoz.
badoa Bermeo aurrera, eta Hondarribia eusten ari da aurpegia noten nahiko ala narrastion. Bai, arratsaldeon. Bueno, nahiko lan, guk oso konten gaude egiten ari garen estropadakin, ikusten dugu Orio bezalako taldeak eta Kaiku bezalako taldeak oso, diferentzi nabarmenekin daudela atzean, eta hor gaude burrukan Bermeorekin, badakigu oso zaila dela eta diferentzi, desente atera digula, baina hortxe gaude burrukan. Esan hori da, ez da, Euskadiko txapelketa hau ukitu Bizkaitarra izan duela azken urteotan, zeuek hor zabiltzate, baina, ez dakit. Gu izan ginen gainera azken Gipuzkoar garaile 2006an ustez, eta, hor gaude, eusten, ikusten dugu, falta denakin garaipena Bermeo aldera joango dela, baina gu posik egin dugun lanarekin. Segi estropadaz gozatzera, Frantziz. Eskerrik asko. Bermeo aurretik, bi traineruko errenta. Bermeo aldetik itxasontzi asko lekitxarak ere bai hemen eta oso giro polita dago. Eguzkia izkutatu da une honetan, baina haze txapelketa ederra ikusten ari gare. Bou Bizkaia traineru aurretik. Eta Euskadiko txapelketa Bermeok irabaziko du aurten. Hor dira Saltzamendik prestatutako gizona. Hondarribi 7ra, Orio 16ra, Kaiku 28ra. Hor da Elortegi, erritmoa markatuz. Luis ere bai aldamenean. Hor da txapeldun dira. Hor da Bermeo Urdaibai, bai! Besoak gora, 19. Ikusten duzu egoian epaileak gaizki zakatu botoia eta 19 eta 54. Bermeotarren denbora zuzendua Hondarribi 6ra. Oraintxe Orio 16ra. 19:54 Bermeok, Hondarribik 20-0-0. Oriok 20 eta 10. Hemen da Kaiku. Hor da Kaiku. Portu 4garren, Kaiku 5garren, 20 eta 24. Hau da beraz sailkapena eta hauek dira txapeldunak. Bermeotarrek estropada ederra egin dute Ibon Gaztañazpi. Estropada kategorikoa, irteran kosta egintzaile edo, hirugarren da laugarren kale aietatik azkarrago joan dira. Momentu txarro hortan jakin izan dute uzten, askotan garaile handiek hori jakin behar izaten dute, aldeko egoera ez dagoenean eusten, eta gero, pixkanaka, segunduak sartuz, eta garaipen ederra. Eta Hondarribiak, estropada erdian hortzen, baina azkenean 6 segundo. Begira Bermeotarren posa, Polo, urtebeteko atsedenaren ostean, da lehen planoan ikusten duzuena hurbil, Txapas Elortegi, hau beti titularra. Beti goi mailako entrenatzaileekin, beti hortxe da, eta beti azkenean hanketi bukatzen du. Eta Larribili hau ere hanketi bukatzeak, arraunzalearen Txapas mutilago estriborrankiko da 2006 handi hartan Kastron, hanketitze bilen mutila. Gero, ibilbide oso oparoa egin du, batez ere Urdaibain. Atxeden hartu ere bai, famili kontua dira tarteko eta orain berriz ere hor da, eta beste nolabaiteko errefortzua Urdaibairena, horrek ikusi dugun, Babor kontrankekoa Javi Polo. 19 eta 54 Bermeo txapeldun, hortxe da beraz garaipen bikoitza, Bizkaiko txapelketan, Euskadiko txapelketan, Bermeotarrentzat garaipena, Hondarribi 2garren, 6 segundura, Orio 16ra, Portugalete 25era, Kaiku 5garren tokian, eta postontzi hauek izango dira Euskal ordezkariak datorren asteburuan, larumat eta igandean Espainiako txapelketan. Euskal Telebista igandeko saioa eskaintzekoan izango da, larumatean, K-ligako estropada eskainiko dizuegu Santurtzitik, 5 erditan hasita. Zierbena 6garren izan dugu, San Pedro 7garren, eta San Juan 8garrena gizonezkoetan. Emakumeen mailan San Juanek irabazi du eta Ikurrina. Eta Bermeotarrek esan behar dugu aitzakirik gabeko estropada egin dutela. Borobila. Bai, aitzegerik ez da bat ere, lehen esan dudana. Lehenbiziko luzean gehiago kosta zaie, baina buelta eman dutenean lehenbiziko ziabogatik aterata, orduan asmatu dute barrurak etortzen, eta gero, esan duguna, gaur ez da lantza girorik, popare girorik,
hemen haize alde batetik eta ondoko itsasoa beste dizelako, eta, bueno, segunduaren atzetik, jandiote Hondarribiari eta Behondeiela eta beste garaipen handi bat. Eta uste dut, lehen Mikel zerrendak edo ez dizkigutela, egoki pasa, hor espaldan ikusten dugun mutila. Bixeraduna, hori Toni Montenegro da, lehen esan dugu kanpoan geratu dela, baina ez. Alfaia geratuko zen orduan kanpoan? Alfaia geratu da kanpoan. Galiziaren arteko aldaketa. Eta hemen Gorka Aranberri, Ikurriña astintzen, Sorionak Bermeo, hor da, Salzamendiren gizonen garaipena, eta nola, ari diren ospatzen Ibon? Bai. Azkenekoa 2011an irabazi zuten, hementxe bertan, Lekeition, gogoan dut gainera bigarren luzean, Zurinaga eta Gorka Aranberriren arteko hortxe, olatu gaineko puja hori, eta begira, 4 urte pasata, Gorka Aranberri berriz ere, Euskadiko bandera astinduz. Ospe handia hartu du, azken urte hauetan Zarauztarrak, Gorka Aranberrik eta gaur ere abilezia handiz eraman du bere ontzila. Bai, garbi dago. Euskadiko txapelketa irabaz, ez da izango Euskadiko txapelketa irabaztako trenerek, Patroi Kaskarraren hori garbi dago, askotan diogu, Patroi on batek kuadrilla ona behar dula, baina kuadrilla irabaztunak Patroi ona ere bai, eta Bermeok hori badu, noski. Bueno, Sara Ganda lankidea, Bermeoko ordezkarien bila ibili da, baina non sartu dira ba, Sara? Egia esango dizuet lankideak, faltan bota ditugu ordezkariak, Bermeotarren ordezkariak, eta hain justu ere, gero, bilak eta lanak egin ditugu, eta badakizu ezer esan diguten Agustin Aranburuk esate baterako ez zuela hitz egin nahi. Horregatik, hemen gelditu gara beraren zain, baina azkenean ez da agertu, eta horixe da, hemendik kontatu behar dizueguna, laster beste protagonista batzuk egarriko dizkizuegu, baina horixe da albistea, Bermeotarrek ez dutela hitz egin nahi izan, Mikel. Imaginatzen dut honek lotura izango duela San Miguel Ligaren barne, TK Ligako kluben barne kontu hori esan bezala, 20 urteko, 20 orduko maratoi hori, bulegoetako maratoia edo estropada luzea nahi baldin baduzue, aste honetan izan dutena eta horren bueltakoak. Baina hori gaur ez da albistea. Gaur albistea kirola da eta hemen itsasoan, Lekeition, Bermeotarrek lorturiko garaipen handia. Eta hortxe da, ojeda bezalda, espaldan ojeda eta Toni Montenegro dira. Bai, ez da Nando Rua, Ez da Nando Rua. Zerrenda ederra pasadute bat, zerrenda lankideak telefonoarekin argazki bidez, bidali digu, Gainerako apai, gainerako guztiak zerrendakoak dira, baino baborrean, eta honik uste du zuzendu beharrekoa dela, hasieran Nando Rua eta Alfaia izan ditugu, eta ez, babor espaldan ojeda, Bermeoko semea dugu, eta estriborrean berriz Toni Montenegro. Toni Montenegro. Bai. Hor aldaketa, eta hor Bermeotarren momentu bikaina. Sara Gandara, aurrera. Frantziz González Etxabarrirekin gaude hemen, txapeldun ordeekin, hain justu ere, zorionak, txalotzeko moduko estropada egin duzu eta. Bai, eskerrik asko, nik uste du baietz, gure lana nik uste dut oso ondo egin duela, badakigu irabazi bate bakarrik egiten duela, baina beti hor gaude, horreko postuen burrukan, eta gure helburua horixe da, hor mantentzea. Badakigu hau ez dela San Miguel Liga, beste txapelketa mota bat dela, baina alare Hondarribia beti maila onena erakusten hortxe goian. Hori da, gure denboraldia borobila izaten nahi da, oso erregularrak izaten nahi gera estropada guztietan hor gaude, burrukan, eta gu bide hortatik jarraitu nahi dugu. Ja, sorte hon orain, Espainiako txapelketan, bai? Bale, eskerrik asko. Ea zer gertatzen den hurrengo asteburuan Espainiako txapelketan, eta egile esan estropada handia ikusi dugu, eta maila handiko lehia izan dugu. Alde batetik irterako irudi hori, lehen zer esango dugu, hor eskaintza arrauna gora, momentu bikaina, Bermeotarrentzat, eta lehenengo 3 minutuak edo, ikaragarrizko orekarekin, Ibon, final handi bat ikusi dugu hor. Gero ordea, hausi eginda, eta bi izan ditugu, Ikurriñaren bila, Bermeo eta Hondarribi, eta nolabait esan daiteke estropada erditik aurrera, Bermeotarrek, batipat bigarren luzean ja, kalea aprobetxatuz hartu dute, haien tokia, estropadaren burua,
eta azken bi luzeetan lortu dute. Tartea, azkenean 6 segundu sartu dizkio Bermeok Hondarribiri, eta gainera apurka, banaka, ez olatu erraldoi bat hartuta, besteak beste, ez zegoelako. Baina, zegoena ondo aprobetxatu eta indar horrekin joan dira segundu horiek sartzen, ez? Hori da, eta nik uste dut hori internatzen dientzako, kasu honetan saltzamendirientzako, eta hori irakurketa oso posgarria izaten da ikustea, gaur, esan duguna, lantzagir hori galako poparek arbirik etzegoen, nola segunduak banaka sartzen direnen, horrek esan nahi du, lanak, ondo egin direla. Nik uste dut, Lekeition etortzen garenean, beti etortzen garenean nolase garrutik gara, baino, eta gaur ikeragarria egin behar dut. Kortak esan nahi zuen, laugarrengoa eta laugarrengoa nahi zuela. Niri hemen laugarrengoa etzai gustatzen. Gaur ere ez dakit kasualidadea den, San Juan eta Kaiku biak nabarmen atzetik geratu dira. Nik uste dut, korronteak onerako zein txarrerako gehiago erasaten diola, gaur niretzat nabarmen, eta hori Urdaibaik alde izan duela, eta garaile txapelduna handia bezala, aprobetxatzen, jakin izan duela, eta ez dagoela itzakiarik jartzerik. Gainera, estropadak itxasuan jokatzen dira, eta itxasuan kaleek ere bere eragina daukate. Eta asmatu egin dute bermeotarrek, eta eramango dute berehala herrira, hemen irabazitako Ikurrina. Bermeo beraz txapeldun, Bizkaitarren nagusitasuna berriro frogatu da Euskadiko txapelketan hemen Lekeitioko uretan. Emakumeetan, Gipuzkoarrentzat izan da lehia besteak beste, Bizkaiak ez duelako ontzirik. 19 arraunlari bai, hortik barreiatuta, bat klub batean eta bestean, baina sakabanotuta bai, baina ez dago arraun elkarte bat guzti horiek bildu eta Bizkaiko ontzi bat Bizkaiaren izenean edo arraun elkarte baten izenean emakumeen mailan uretan jartzeko. Gizonezkoen estropa da, ona, lehenengo txandan ikusi duguna, Portugalete nagusi, gero bigarren txandaren hasiera, aparta zoragarria izan da, eta azkenean, kirol gehienetan gertatzen den bezala, lauko multzoa bira, eta gero azkenean bat nagusitu da, eta hori Bermeo izan da gaur kale aprobetxatuz, bai, baina lehen esan duzuna, Ibon, aprobetxatu egin behar da jakin eta gaitasuna izan, eta txapela kendu, zorionak eman, eta gaur Ikurrina haientzat. Hori da, nik uste dut, hori txapeldun handien doai badela, baina kirol guztietan aldeko jartzen direnean baldintzak, asmatu egin behar da. Ez barkatu. Ez barkatu. Uste dut Hondarribiaren gandik izan duela, ez dala klub arkatzailea, gaur ere ez Bermeo, ikusi da aldeko nola jarri zaion, eta hori aprobetxatzen jakin dute. Hondarribia ez du irabazi, baina gaur ere hor. Nik uste dut orain arteko ontzirik erregularrena dela, eta gaur ere hori demostratu duela. Eta Orio eta Kaikuren inguruan, zer esango dugu. Orio, irakoitzekin estropa horretik egonda eta beraiek aitortzen dute ez daudela momenturik onenean, fizikoki ere antzematen duela. Lehenbiziko 6-7 minutuak kaskarrak izango dira, baina gero, baina gero hortxe joan dira, ia besten abiaduran, eta nik uste dut kontuan hartuta aurreko asteburuan zer gertatu zen, gaurkoa ez dela emaitza kaskarra izan Oriotarrentzat. Kaiku, niretzako kaleak bere entrenadoreak eaz esaten duen, nire iritziz asko erazan die, eta bestea Portugalete ere ipatu nahi nuke. Gaur uste dut, aize gehiago izanik, laugarren bukatu duela, Bermeo horrengandik urruti, baina hori horrengandik 10 segundora, eta nik uste dut, aizperrorenak pixkanaka, badatozela. Alaxe da. Urrengo asteburuan, Espainiako txapelketa esan bezala Kantabrian, Castron, igandeko finala ikusgai izango duzu Euskal Telebistan, eta agur esan aurretik, azken balorazioa, azken hausnarketa eskatuko diogu, Sara Gandara lankideari. Aurrera, Sara. Mikel Hementxe ordezkarien armaia honetan denetik ikusi dugu gaur, eta lehenago aipatu bezala baten iritzia eta baten hitzak falta izan zaizkigu gaurkoan. Bermeotarrek ez dute hitz egin nahi izan gaur, eta ez dakigu zegaitik, motiboak badituzte pozik egoteko, eta gaur Euskadiko txapelketa irabazi dute Bizkaitarrek, eta esandakoa ezin izan dugu, ordezkariren batekin edo bestekin hitz egin. Horixe, batetik gero hemen ordezkarien armaiaz gainera, zale asko eta asko ere gerturatu dira, eta egia esan sekulako giroa bizi izan dugu, giro sanoa, eta borroka sanoa ere bai. Dagoeneko hemen ez dago inor, beti bezala lehiaketa bukatu eta denek ospa egiten dutelako, eta oraintxe zuk esan berri duzunez, Espainiako txapelketari begira jarriko gara dendenak, Mikel. Ederki, gogoratu, aurrez larun batean, arratsaldeko 5 erditan hasita,
beste estropada eder bat izango dugula ikusgai, emozioz beterikoa doa, gainera urten KL Ligaren lehen multzoa, eta hori zuzenean eskainiko dugu. Santurtzitik, Ibon Gaztainazpi berriro sorionak eman behar bermeotarrei, bizkaitarrei, nagusitasun hau luzatzen ari da, eta asteburuan beste bi estropada zuzenean Euskal Telebistan. Horixe, izango da, Santurtzin, KL Ligaren nik uste dut oso interesgarria dagoela, Lekitxarrak pasaden astean goraka egin zuen, hori ere arrauntzalearentzat, bueno, hortxe pilpilean dago, eta antxe izango gara, eta bukatzeko, Mikel, aprobetxatu nahi nuke. Iñaki eta Inazio eta Inigo guzti da, Zainazio egunez, zorionak emateko. Ederki, hor da beraz, eta nik onbite bat, orain jarraian egun klasiko honetan, izaten den txirrindularitza saio baten laburpena, hain zuzen getxon izandako sariaren laburpena, eta albistegiaren ostean badakizue gaur zer dugun, Reala Aberdinen aurka, hori partida benetan mamitsua, asmatzen duten Donostiarrek Europa League horretan aurrera egiteko, urrengo kanporak eta jokatzeko, errentatxoa lortzeko gaitasuna duten gaur anoetan. Hori dena Euskal Telebistan ikusgai. Eskerrik asko eta ondo bizi!